Kaixo, gordina eta garbia. Esaten baizut zer etortzen zaizu burura? Susia? Izan ziteken, baina ez. Gaur soldata sarituko naiz. Soldata garbiaz eta gordinaz. Bi gauza desberdin dira. Eta garrantzitsua da ondo bereiztea zenbat kobratuko dugun ulertzeko. Baina daltoniko bati kolorekin bezala gertatzen zaigu askori. Ezin asmatu aritzen gara. Zein da zein? Oraindik galduta zaude? Lasai. Behar bada gaztelaniaz edo frantsesez entzungo zenituen lehenago. Gordina, brut, eta garbia, net. Eta gaztelaniaz, bruto eta neto. Orain bai, ea biak bereizten ikasten dugun. Zer da soldata gordina? Soldata gordina, enpresak nominaren arabera ordaintzen digun diru osoa da. Baina guk ez dugu kantitate hori guztia jasoko. Zergaitik, kopuru horri PFS eta zergaren ehunekoa eta gizarte segurantzako kotizazioak kendu behar zaizkiolako. PFS eta gure zergak ordaintzeko da eta gizarte segurantzako zatiak aldiz bajan gaudenerako. Langabezian gaudenerako edo erretiroa hartzen dugunerako balio du. Enpresak diru hori guztia ordainduko du, baina guk zati bat jasoko dugu soilik. Kontuz beraz, lan eskaintza batean, soldata gordinaz hitz egiten badizute, diru hori baino gutxiago izango da zuk hilabetero poltsikora eramango duzuna. Eta zer da soldata garbia? Soldata garbia langileak zuzenean jasoko duen diru kopurua da. Kontu korrontean sartuko dioten zenbakia. Soldata brutuari kendu behar zaizkion zatia kenduta gelditzen dena. Baina abizatu dizuet, askotan nahazten ditugu bi izenak. Hori ez gertatzeko nire trikimailua kontatuko dizuet. Irudikatu porru bat, adibidez? Bai, porru bat, bai. Gordina dagoenean, luzea da eta pisu gehiago du. Aldiz, kozinatu aurretik garbitzen badugu eta soberakinak moztu, gure platerera gutxiago iritziko da. Porruarekin bezala, soldata gordina ere kopuru osoa biltzen duena da, eta garbia aldiz benetan guk jasoko duguna. Ea balio dizuen, badakit zein galdera duzun buruan. Zenbatekoa da gordina eta garbiaren arteko aldea. Galdera baino zailagoa da erantzuna, baina zaiatuko naiz pista batzuk ematen. Demagun, zure soldata gordina 2000 eurokoa dela. Gizarte segurantzako zatia, soldata gordinaren ehuneko 6,25%koa da. Hortaz, gizarte segurantzara joango den zatia, 127 eurokoa izango da. Baina kontuz, PFS eta ere kendu behar zaio. Kasu honetan, kenduko den ehunekoa urteko diru sarreren araberakoa izango da. Zenbat eta diru gehiago jaso, orduan eta ehuneko handiagoa. Baina demagun, denera 113 dagokizula. Horrela bada, soldata gordinari beste 260 euro kendu beharko dizkiogu. 127 gehi 260, berdin 387 euro dira, ezta? Hori da soldata gordineko 2000 euroi kendu behar dieguna. Beraz, soldata gordina 2000 eurokoa bazen, azkenean, 1623 euro jasoko dituzu zuk. Zer, badago aldea, ez da? Hau adibide bat besterik ez da, baina espero dut balio izan dizuela ulertzeko. Gogoratu, lan eskaintza bat duzunean ondo galdetu eta kalkulatu soldata garbia zein izango den. Hilabete bukaeran sorpresa desatsegina izango duzu bestela, eh? Benga, hurrengora arte!